Gaurko egoera xelebrea da beraz, gaurko egoera xelebrea da beraz, penatzen ez guraso askoreko eraz, aioien euskoreko eraz, kalean gora Euskadi etxean erreraz. Gurasoin einieke adierazi, lehengo legezarrean zuren aurrakazi, aioien ez zuen aurrakazi, ze askan ez zenuten arderazik hasi. Hizkuntzak asko diraz mundu zabalean, hizkuntzak asko dira mundu zabalean, bapentza gordezagun modu apalean, aioien modu apalean, amak erakusia bere magalean. Gubentza maite dugu jaio ginenetik, gubentza maite dugu jaio ginenetik, mundu ontera sortu ginen egunetik, aioien eginan egunetik, ama euskara gauza guztien gainetik. What's in the road? Izaki zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adubi falta direlako rekuentoki niralean. What's it now? Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Viva tu! Irratikoak ziren, emititzen zuzenean paellaian gozutela. Eta pitita sarri, bere muturretan saltzan zeudela, konturatu gabian. Gotzen no, yay! Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Viva tu! Zaila dugu sortzea, doinu gozoa gori sarri dio herriak, txampainaz ospaturik. Iruñeko entzierroa, desentzierroa, hemen zapigorriak, zerua estaltzen. Ez daki zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adubi falta direlako rekuentuki niralean. Guazen dano, gozen! Hey! Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Sari, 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 sari. Viva tu! Sari, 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 viva doaz! Sari, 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 hanka kalera,
Sarri, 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 pafetatik Kriston martxa dabe! Eskerrik asko. Bai, zenbeten adaji. Aurrera, berantzen bat. Bai. Txegin bat, ez? Bi estatu zapaltzaie ta memoria bi ahotsa emanez haien errelatoari baina eutsi daiogun geure bideari sortu diezaiogun elkarri helduz adi geure hitzez ta geure hizkuntzan kantari askatasun haizea Euskal Herriari. Gogoratu gaitezen egungo garaiez, zapaldu ez borrokez, ta guden paisaiez. Errepresio zeltzen zaizkigun epaiez, baina ez alda ordua pentsa daigun baietz. Herrigintzan sinetxi, naizta batzuk nahi ez. Herri hau astintzeko askatasun haizez. Atxaldeon guztioi, atxaldeon agur eta eskerrik asko Euskal Herriko lurralde guztietatik etorritako milaka eta milaka euskaldunoi. Mila esker bihotzez, berriz ere deitua zineten gu deituak Bilboko kaleak betetzera eta berriz ere hemen dago herri bat, hemen dago herri indarra. Agurra ere berezitua gurekin dauden Països Catalans, Valencia, Balears, Estado Espainoleko, Kupeko, Juseko,
BNG-ko, Mes Mallorca, Compromís, Podemos, Comuns, eko jendeari. Mila esker gurekin gaur hemen egoteagatik. Euskal Herria aberkideak herri bizia da. Klase eta nazio kontzientzia duen herria. Herri antolatua. Orain dela aste bat, San Mames beten genuen Palestinarekiko gure elkartasuna adieraziz. Euskal Herria herri solidarioa da. San Mames bete genuen Palestina gogoan. Berriz ere gogoratzeko Palestinak eta Euskal Herriak badugula eskubidea estadu izateko, badugula eskubidea gure identitatea errespetatua izateko. Euskal Herria herri solidarioa da. Gaur hemen Euskal Herriak memoria duen herria dela ere frogatzen ari gara. Memoria termino ezberdinetan. Memoria humanoa, memoria militantea. Euskadirengatik hil behar naute, ez nago damutua. Oso kontziente naiz nere egoeraz. Gora Euskadi askatuta eta sozialista, Angel Otaegi. Gora! Agur berezitua beraz gurekin daude Txiki eta Otaegi, Santi eta Josu, Germán, Gasteizko hildakoei eta barrekoei. Y un saludo muy especial desde el corazón solidario, socialista, republicano e independentista del pueblo vasco, a los familiares que nos acompañan hoy, de los fusilados del FRAP. Están con nosotros la familia de Sánchez Bravo, apoya esta manifestación la familia de Baena. Zaintzari buruz askotan hitz egiten dugu. Y hoy hemos querido que estéis aquí para que el pueblo vasco, decenas de miles de personas, os acompañen en el recuerdo y en la memoria. Eskerrik asko por estar hoy aquí con nosotros y con nosotras. Memoria politikoa ere egiten ari gara. La memoria, decía García Lorca, que es una mirada atrás, pero para ver el futuro. En el año 75 no se produjeron solo los asesinatos de 5 antifascistas y de 2 abertzales independentistas. En el año 75 el régimen lo que quiso dejar claro fueron los límites de la reforma. Fue dejar claro que todo quedaba atado y bien atado y que todo el mundo tenía que disciplinadamente aceptar cuáles eran los límites de aquella reforma. Gaur, hainbat gauza ikusten dugunean, gure galdera da, zertaz harritzen zarete, de qué se asombran ahora algunos y algunas a la vista de determinados acontecimientos que están sucediendo en los últimos meses. Las reglas de la transición son unas reglas trucadas en términos electorales, en términos políticos. Las reglas de la transición consolidan el supremacismo nacional, única nación la española, el capitalismo y la impunidad para los sectores que sostuvieron durante 40 años la dictadura. Esas son las reglas heredadas de ese régimen y esas son las reglas que hay que cambiar si necesitamos construir un escenario diferente. Iraganak, lagunak, ikasteko ere balio behar du. Gaurko eguneko hainbat arazo ez dira ulertzen iragarra ongi ulertu gabe.
Momentu historikoa ulertu behar da. Zorrotz irakurri behar da momentu historikoa. Eta momentu historikoa zorrotz irakurriz, koherentzia politikoarekin erantzun behar zaio irakurketa horri. Zorrotz irakurrita egungo egoera, ez dizuet esango, ez daudela kezkatzeko motiburik, ez daudela arriskurik, baina esango dizuet ere bai, badaudela aukerarik, aurrera egiteko aukerarik ere badirela. Eta horregaitik, serenidade guztiarekin, lasaitasun guztiarekin, herri hau, herri antolatua da. Herri hau, klase eta nazio kontzientzia duen herria da. Eta herri hau, eta herri honek, badu egoera zailenetari ere aurre egiteko bere gida. Eta hau da gaur Euskal Herritar guztiekin konpartitu nahi dugun gida. Irakurketa zorrotza. Hay que hacer un análisis de eso que históricamente el movimiento comunista y socialista ha denominado el momento histórico. ¿Dónde estamos? Y hay que ser muy coherentes, como lo es Euskal Herria Bildu, Euskal Herria Bai, a la hora de leer los peligros del momento histórico. Hace poco, en uno de los parlamentos de este país, alguien dijo que advertía al pueblo vasco de que podrían avecinarse tiempos oscuros en los que se podría poner en peligro nuestras instituciones, nuestro autogobierno y nuestra lengua nacional. Alguien lo dijo y nosotros compartimos ese diagnóstico, pero hay que ser coherentes con ese diagnóstico. Ese es un diagnóstico que, si se comparte con el pueblo, necesita articular una respuesta a la altura y en el rigor de lo que acabamos de plantear. Hoy aquí, Euskal Herria Bildu, koherente izan da hausnarketa horrekin ariketa kolektibo bat egin du. Porque guk eta herri honek badu eredu bat fascismoari eta autoritarismoari aurre egiteko. Autoritarismoari eta fascismoari aurre egiten zaio, gaur egin dugun bezala Bilbon. Kolektiboki era disiplinatuan, kolektiboki eta era disiplinatuan, kolpatuak diren sektore guztiak ahaldunduz eta esparru amankomunean erantzuten, feminismotik, sindikalismotik, langile mugimendutik, toki guztietatik erantzun kolektiboak, disiplinatuak eta koherenteak termino politikoetan. Eta fronte zabalak artikulatu behar dira. Noiz ikasiko dute batzuk hori. Pasaden mendean eta pasaden mendeko esperientzia historikoa jakinda, gaur berriro gatoz ona esatera, Euskal Herria Bildu y Euskal Herria Bai son experiencias de éxito. Somos la izquierda que suma y multiplica, no que resta y divide. Somos la izquierda soberanista de kilómetro cero. Somos la izquierda soberanista que entiende que el momento histórico exige grandes alianzas sociales, sindicales y políticas para hacerle frente a los retos que tenemos en esta época histórica. Eta azkenik, laugarren baldintza bezala, zintzotasuna, herriari egia esatea, koherentzia, disiplina, antolakuntza eta ardura politikoa fribolitate guztien gainetik. Ardura politikoa. Horregaitik gida horri, gaur Euskal Herria Bilduk bi ekarpen egin nahi dizkio. Lehenengoa, hemendik esaten diogu Euskal Herri osoko eragile politiko, sindikal eta sozial guztiei. Autoritarismoari aurre egiteko, ero herri honetan urratsak aurrera emateko, pres gaituzue konpromiso politiko instituzional guztiak hartzeko. Ez dakagu inongo zalantzarik hori dela bidea, eta gaur berriro diogu, konpromiso guztiak hartzeko pres gaituzue termino instituzionaletan, termino politikoetan, mobilizazio mailetan, edozein ibilbide horritan, fascismo eta autoritarismoari aurre egiteko,
eta Euskal Herriko eraikuntza nazional eta soziala bultzatzeko. Hoy volvemos a hacer un ofrecimiento a esa guía de un modelo vasco para enfrentar los retos de este momento. Hoy volvemos a insistir a todos los que nos quieran oír, a todos los agentes políticos, sociales y sindicales de este país, a los movimientos populares. Euskal Herria Bildu, por responsabilidad política, está dispuesta a comprometerse en todos los términos institucionales, políticos, movilizadores, con todos y todas, para hacerle frente al autoritarismo y para seguir construyendo la libertad nacional y el socialismo en este país. Estamos dispuestos y aquí está nuestra mano tendida otra vez, por responsabilidad política. Y quien dice esto hoy, lo dice en nombre de Euskal Herria Bildu y de Euskal Herria Bai. Quien dice esto hoy en Bilbao es la primera fuerza política del conjunto de Euskal Herria, la fuerza más votada. Por lo tanto, desde la humildad, pero desde el saber que esa posición política nos da todavía un grado más de responsabilidad, esa es nuestra aportación a esta guía. Eta bigarren bat, hau ere argi eta garbi esango dugu. Gu ez gera ekidistanteak, ez gera ambiguak. Gu gauzak herriari garbi esaten diogu. Herriari egia esan behar zaiolako. Gu herririk gabe ez garelako ezer. Eta horregaitik gaur berriz ere, lehen indar politikoa garenez, zera esan nahi dugu. Guregatik bada, ez da inon egongo eskuin muturreko gobernurik, ez Parisen, ez Madrilen, ez Euskal Herrian. Gu ez gera ambiguak horretan, eta orain ere esaten dugu, gure bozkekin ez dira egongo eskuin muturreko gobernurik inon. Hoy volvemos a reiterar ese compromiso. Lagunak, no tenemos opciones para la ambigüedad ni para la equidistancia. Si es por Euskal Herria Bildu y Euskal Herria Bai, no habrá ningún gobierno de las derechas españolas o francesas ni en nuestro país, ni en los estados español y francés. Y no hacemos distinciones entre PP y Vox, porque son parte del mismo bloque reaccionario que diseñó la transición, que persigue el euskera en Europa, que amenaza con la ilegalización. Son el mismo bloque y a ese bloque hay que hacerle una raya. No queremos saber nada con ellos. Nosotros y nosotras trataremos de impedir que alcance cada vez cualquier gobierno. Lagunak, eta gaur, hau esaten dugu, aipatu bezala, konfiantza politiko guztiarekin, lasaitasun guztiarekin. Gaur milaka pertsona bildu gera Bilbon. Eta bildu gara arrakastako esperientzia politiko bat ordezkatzen dugulako. Herria siglen gainetik jartzen dugulako. Instituzioetan bai eta kaleetan gaudelako. Pragmatismo eraldatzailea praktikatzen dugunako. Eta gero eta sektore gehiago gurekin bat egiten dutelako. Eta sektore guzti horiei esaten diogu, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai, Euskal Herria Bildu ez du fallatuko. Oso kontziente gara ematen diguzuen ardura. Oso kontziente gara ematen diguzuen konfiantza. Guk ez dugu fallatuko. Guk politika beste era batetara egin daitekela frogatuko dugu. Guk korrupzioaren aurrean korrupzio zero duen movimendu politiko bat gera. Guk beste alternatiba sozial bat ordezkatzen dugu. Guk herria, herriarekin eta herriaren zerbitzuan gaude. Eta horrela jarraituko du izaten gure proiektu politikoa. Guretzat ohore bada, nola ez.
Gaur 50 urte betetzen dira fusilamenduetatik, aurten. Eta Juan Carlos Erregaren koroa hartu zuenetik ere bai. Eta hemen gaude, zutik, gure banderekin. Hemen gaude, aurrera egiteko prest. Eta horrela jarraituko dugu, irri fartxu, lasaitasun guztiarekin, jendea seduzitzen gure ideiekin eta proposamenarekin, jendea konbentzitzen gure proposamenekin, herriarekin gauzak egiten, herriarekin hitz egiten, herriarekin konprometitzen, zen eta gure lan instituzionala oso importantea da, baina gure parlamentu nazional eta herritarra hau da. Eta guk norbaiteri zor balin badiogu gure ardura eta gure eginkizuna epaitzea parlamentu honi da. Ez beste inori, herriari eta herriaren alde lanean balin bagaude, herriak bere babesa emango digu. Solo nos queda daros las gracias. Somos un movimiento que trabaja en las instituciones, que tiene 0 casos de corrupción, que habla con hostilidad a la gente, que mira a los ojos a la gente, que trabaja en varios parlamentos, sí, en miles y en centenares de ayuntamientos, sí, pero que siempre entenderá como un principio y como un valor que para nosotras y nosotros este es el Parlamento Nacional al que debemos rendir cuentas, el pueblo vasco, el pueblo trabajador vasco. Horregaitik, ikusi dezute ere hegoaldiak errespetatu gaituela, orain tanta batzuk erortzen ari dira. Ondo dago, nos mojamos por Euskal Herria. No tenemos ningún problema. Azkenik, eskaera bat egin nahi dizuet. Badakit, eskaera bat esan nahi dizuet. Badakizue ni Alderdi Komunista Italiarraren oso jarraitzailea naizela, Gramscirena. Eta haren esaldi batekin bukatu nahi dut. Zuei eskaera bat eginez. Formatu eta prestatu zuen inteligentzia guztia behar dugulako. Konprometitu, zeren eta zuen kemen guztia beharko dugu. Eta antolatu, zeren eta zuen indar guztia beharko dugulako. Formaros, porque necesitaremos de toda vuestra inteligencia. Comprometeros, porque vamos a necesitar todo vuestro entusiasmo. Organizaros, porque vamos a necesitar toda vuestra fuerza. Aurrera goaz, gure helburuak pixkanaka betetzen ari gara. Irrifartsu gaude, memorian daukagu azken 5 fusilatuak, Baena, Bravo, Sanz, Txikita eta Egi, eta hainbat bidean gelditu direnak. Nola ez gauden harro egongo herri honetaz. Herri honek klase eta nazio kontzientzia du. Herri hau antolatua dago. Herri hau solidarioa da. Herri hau borrokalaria da. Eta herri honek irabazi egingo du. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Gora gutarrak. Eta musu handi bat gaur kartzela guztietan zaudeten senide guztiei. Gora zuek!
Eusko gudaria gara, Euskadi askatzeko, gerturi daukagu odola beraldiz emateko. Eusko gudaria gara, askatzeko. Irrintzi bat entzun da, tontorrean, bazen gudari danok ikurriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, tontorrean, bazen gudari danok ikurriñan atzean. Mila esker guztioi, mila esker bihotzez, gora guta gutarrak! Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria antifascista! Lotuta honarra jarraituko dugula eta horren mugaten.